Gaurkoan badaukagu Alabeiko estudioetan Lide Hernando, Lier taldeko abeslaria, ze iragarri dute jada, pues bueno, etenaldi bat, etenaldi luze bat egingo zuela, ez dakizuela noiz itzuliko zareteno ze pasako den, pero bueno, orduan horren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan. Eguerdion. Kaixo. Bueno, kontatuko diguzu pixka bat, pues bueno, Lide Hernando eta musika. Nola izan den gerturatze hori, musikara gerturatze hori? Nere familia, nere etxean, etzegoen hola zaletasunik, bueno, musika entzuten zen, nik uste etxe guztietan bezala, ez dakit, etxeren batean ez bada musika entzuten, ez dakit, pixkata raroa, edo kotxean, edo dena delakoa. Eta, pues ez dakit, hasi nintzen abesten etxean, ni bakarrik nengoenean, eta horrela, eta gero, pues, uste, karrera amaituta, edo hasi nintzela piano jole batekin kalean musika jotzen, bueno, abesten. Eta gero ja sortu ziren nire abestiak eta atera nuen Lierren maketa eta hortik gaur arte. Eta bueno, eta pixkat Lide Hernando, ez, Lierrekin hasten denean eta euskal musikaren estena ezagutzen hasten zarenean, bertan sartzen zarenean, zer aurkitzen duzu hor? Ez dakit sartzen zerbaitek harritu zintuen bai ono bai txarrerako edo? Ez dakit... Osea, ez dakit konektatzen momentuan sentitu nuen impresioarekin. Ni bai konturatzen naizela, garai horretan 2015, oso ohikoa zela maketatxo bat ateratzea, zure gitarrarekin eta hotsa eta gitarrarekin, eta gero ja banda bat osatzea eta banda horri rock forma ematea. Osea, zan como bide normala, ez? Pues ingo dezu, pues rock talde bat. Eta askotan bai pentsatu dutela, gaur egun, ni de palo. Osea, ez dezu pentsatzen, osea, pentsatu ezakezu rock banda bat egitea, baina zea, orduan pixkat nostalgiko bat, edo ja, ez, dauka kutsu hori garai horretan, eta ez da asko pasa, ez da demora asko pasa, 8 urte. Garai horretan oraindik normala zen. Osea, bildu talde bat, eta talde horretan egon bartzun bajista, gitarra jole eta bateria, behintzat. Eta ja, pues, distorrarekin, eta gauza horiek. Orduan, gaur egun ez da horrela. Osea, lehen bazen normatiboagoa, ez? Bai, lehenetzen ez da kuestionatzen, osea, de repente imaginatu egitea zer elektronikoa hori zen arraroa, edo hori zen, pues, friki batzuk. Baina, gaur egun ez, aldatu da bai. Eta hori, esan duzun bezala ez, 2015an hasi zen Lier proiektua, pero hasiera batean hasi zen proiektu pertsonal bat bezala ez, o barkarkako maketa bat bezala edo, gero ja jaio da Lier taldea, nor dago Lier taldearen atzean? Bueno, ja, 2015 amaieran, ni nire bakarlari bilbideak 6 hilabete iraun zituen, oso denbora gutxi izan zen, eta geroztik, pues, osatu genuen banda 5 pertsonak, eta hoien artean zeuden Joskanatke basu jolea eta Inigo Txarri gitarra jolea gaur egun jarraitzen dutenak. Eta 2018an edo, gehitu zitzaigun Ander Berzosa baterian. Orduan lau hoiek gaude. Gero gu beti esaten dugu 5. komponentea dela Jon Lujanbio, dela pues, furgoneta eta mertxan eta hori eramaten diguna, eta da taleki bat gehiago bezala. Eta bueno, eta ez dakizun, baino hemen Gasteizen asteburu hontan ospatuko da hainbat kolektiboen 100. urte hurrena. Eta ezagit, kontatzen aldi guztun ze ekarpen egin dizueten zuei pues, gaztetxeek, herri mugimenduek, eta bar zue pues, talde bezala edo. Izan da esentziala. Osea, guk ez dugu ezagutzen talde baten sorrera prozesua horrelako sarerik gabe. Osea, ez dugu kontzebitzen eta askotan ere komentatu izan dugu taldean, pues, furgonetan, kontzertu betara juten edo, nola izan behar duen orain gazte izatea, osea, lehenbiziko esperientzia musikala izatea, eta ez eukitzea genekan sare hori. Gaur egun ere badagoena, baino gero eta aulagoa ikusten deguna. Eta, pues nik adibidez orain hasi naiz proiektu berri batekin, baino badakat ja bagaje bat, badakit pixkan nola mugitu ura hauetan, eta badakit gutxi gora bera nora jo, nora deitu kontzertu bat lortzeko edo ez, baino lehen gaztetxeen sarea zen, osea, zuk astebururo juten zinen gaztetxetara kontzertuak ikustera, bai ala bai, ordaintzen zeritu 3-5 euro,
eta ikusten zenitu nor zeben 2-3 taldeak, eta hurrengo asteburuan beste gaztetxe batera, ez? Eta gaur egun badago, baina aldatzen ari da, eta pandemiak kriston hostia eman die baitare sare horri ordun. Hemen aguantatzen dutenak benetan kriston meritua dakate, eta taldeentzako vitalak dira, eta izaten jarraitu behar dute. Eta orduan, ez dakit ze esango zenuken, o zen ez dakit, pixkat, musika talde eta gaztetxen arteko lotura horretan, harreman horretan, ze ez dakit, punturik hobetzeko edo egon daitekeen edo? O nola ikusten duzuzuk harreman hori, lotura hori? Nere ustez beti oso harreman ona izan da eta beharrezkoa. Gainera nik uste gaztetxek balio dutela precisamente horretarako ez kontzertu super mega haundientzako, ez? Noizean behin behar denean, talde haundiren batek egiten duenean esfortzua gaztetxe batean jotzeko musutruk edo eta dirua biltzeko edo zeo zertarako, super ondo bai, ez? Baina nik uste benetan balio dutena gaztetxek da zirkuitu underground hori elikatzeko eta mantentzeko, ez? Badagoela eta egon behar duela, eske ezin da galdu zirkuitu undergrounda, ezin da galdu, eske galtzen da eukitzea etxe bat zimientori gabe, osea, gure kultura jungo da pikera ez badago hori, eta gaztetxa dira horren retroalimentatzen dira gaztetxeak eta banda berriak horrekin. Eta harremana, ona da, eskibitu, oraintxe egon gera kanpoan, egon gera Austrian eta Alemanian, eta Alemanian Ulmen jodegu, horrelako areto txikitxo batean autogestio bidez, ez da gaztetxe bat, ez da etxe okupa bat ere, baino zan areto bat, udalak laguntzen du, baina autogestionatua dena, egin batean. Eta ikusi dugu horko teknikariek eta daukaten eskarmentua, eta esategu, mengo gaztetxerik kutreenean ere, eskarmentu gehiago dakate. Osea, badakite kableak ondo antolatzen, jartzen, dago teknikari bat igual 18 urtekoa, dakana kriston kaioa horrelako gauzak egiten, ikasi duena, eta hemen dago kultura bat, hori mantentzeko ez gaztetxetako musika nola egin jakiteko, holtzatik kanpo dauden guztien hoiena, dakagu altxor bat. Eta hori ezin da galdu. Osea, pixkat dela ere ez, musika talde ezain ezagunak, ezain komertzialak eta ez bombo hori emateko. Eta eukitzeko areto duin bat, eukitzeko espazio duin bat bere publikoarekin eta bere estenatoki eta bafle eta soinu sistemarekin. Dakaguna da, kristona, eta ezin da galdu. Eta pixkat ja berriz taldearen inguruan hitz egitera itzulita, zen esango zenuke dela pixkat Lierren esentzia? Lierren esentzia, musikala, musika zari gera. Rocka egiten dugu. Rock horretan ordea nasten ditugu influentzia asko, batipat, eske lau taleki gegera, eta bakoitzak bere ikuspuntua daka, ni nator musika beltzetik, ordun nik aportatzen dio puntu soulero, bluesero hori, Etxarri gitarra joleak aportatzen dio rock psikodeliko arraroenaren eta riff arraroen zera, eta gero baxu joleak eta bateria gehiago da stonerraren edo pixu hori pixkat metalera ere jotzen duena batzutan pixu eta distorsioa. Orduan pixkat. Eta gero igual karakterizatzen gaitu asko, zuzenekoen, hau jendeak esan digulako, potentziak edo intentsitateak asko gustatzen zaizkigulako zuzenekoak eta nabaritzen zaigun ikuste. Osea, indarra transmititzen duzu eta gero nik uste publikoan ere hori ikusten dela. Eskerrik asko. Eta zeri abesten dio, onori abesten dio Lierrek? Lierrek edo Lire Hernandok? Ni askotan saiatzen naiz letrekin estatukoaren aurka egiten zentzu guztietan, ez? Danari bigarren buelta bat ematen. Baina edo zein esparrutan, izan daiteke politiko, sozial, pertsonal, gaur egun osasun mentala dago oso bogan eta gauza pertsonalei buruz ere hitz egin deta asko. Baina beti da hori, osea, eta askotan guri ere, elkarrizketeketan, eta musikatik egin ditugun gauzetan ere, beti gustatu zaigu hori gauzi, bigarren buelta bat ematea. Ez ematea ontzat dauden gauzak. Osea, bizkat kuestionatu, kritikatu alde honean, ez, hater bat izan. Baina
kritikotasuna. Eta gero horrekin refleksio batez edo lortzea ere. Bai, hori da behintzat saiatzen gehan, gero kontuatzen geha asko gure musika entzuten duela musika gustatzen zaiolako, eta letrari igual ez dio erreparatzen asko. Baina, bueno, behintzat mezua horregon dadila. Ta egon dia mezu hobeak eta mezu okerragoak, aitortzen eta besti batzuk, pues igual presaren gatik. Honen inguruan da listo. Ta bueno, eta pues hori, zuek taldean ez, esan duzun bezala, pues normalean jotzen, osea, zuen estilo nagusia edo roka da ez, baina gero ere, pues hori nahasten dituzue stonerra, soula eta bar, eta egia da orain, gehien bat, pues, bueno, soula edo ez dira hainbeste ukitzen diren estiloak hemen Euskal Herri mailan eta, pero egia da, genero hauetan ere geroz eta emakume gehiago ikusten ditugula oholtza gainean. Zu euskal estenan sartu zinenean edo nola aurkitu zenuen panorama zu emakume bezala estenatoki gainean eta ez dakit gaur egunera eman duen pues, hasi zinenetik edo evoluzio bat edo nola ikusi dituzun gauzak? Bai, guztiz. Ni sartu nintzenean, zeuden emakumera referente batzuk, eta hoiei eskerrak naizena, pues Inés, Sorkun, Aiora, osea, Anari, osea, zeuden pilar batzuk, ez? Eta bueno, pues justo aipatu ditudanak oso genero ezberdinetakoak dira, Inés gehiago elektronikatik, Sorkun rocketik, Aiora ere bai rocketik, eta Anari pues gehiago, pues dakit zer den, Anari, kantautore, post-rock, bai, jo que se. Anari da, Anari, genero bat, bere horretan. Baino gutxi ziren, osea, kontatzen zenitun bi eskuekin. Bueno, gehiago zeuden, baino oso underground, edo, bueno, ez lehen lerroan, pues hoiek ziren. Eta denborarekin, bueno, sortu da olatu berri bat, kantautore popa egiten duen kantautore horren figura, eta hortik, osea, ez ditut denak zaku berean sartu nahi, porque ez daude zaku berean, baina bai egia da, pues olatu bat dela, eta olatu horren baitan sortu direla, eta horrek ekarri du beste estilo bat Euskal Herrira. Orduan bakarrik gizonezkoak egiten zutena eta oso gutxik eta etzegoena oso ondo ikusia, popa egitea, horrela oso moñasa deitzen zioten zela, eta bueno, gaur egun pues pixkat, superatu dugu pixkat drama hori de, popa gustatzen zaigu, osea, ez da ezer gertatzen kontzertu baten negarrez bukatzegatik, osea, ez gera horren gogorrak. Eta ondo dago, hori aitortzea, eta gerozta emakume gehiago ikusten ditut askotariko gauzak egiten. Pues, reggaetoia, elektronika, trapa, ondo dago, gerozta gauza gehiago egitea. Nik ontzat ematen dut evoluzioa, bai, guztiz. Eta, bueno, eta 8 urteren ostean, pues hori, ja iragarri duzue etenaldi bat egingo zuela, ez? Pues momentu zepe luzerako, ez dakizuela itzuliko zareten, noiz itzuliko zareten, eta nola ikusten duzue atzetik sortu zuen guzti hori? Aurretik sortu duguna gure trajektorian? Bai. Eske, claro, gertatzen zaiguna precisamente da, eske horren abia da azkarrean goaz, eta horren zaila da sentitzen dituzun emozioak ondo bizitzea, txarrak eta onak, gaudeu como anestesiatuta bezala, osea, ematen dizkiguten pues zorion hoiek eta hori, pues askotan ez dituzu ondo prozesatzen, eta gertatzen zaizkizun kritika txarrak ere da como orduan nahi dut gelditu perspektiba hartzeko, eta horretarako erabaki dugu ere gelditzea. Baita ere gure osasun mentalaren gatik, 8 urtez lanean ibiltzea gora, pues nekatzen du nekezada, eta baita ere da hori jakiteko zer egin, arrasto utzi dugu, osea, ondo ari gea, oia soberan gaude, osea, ez dakit, porque batzutan bai sentitzen duzu soberan zaudela, ez, zerroka gero eta residualagoa da, gu jarretzen dugu hor buru gogorkeri batekin, da ez dakigu dan, jendeak falta motako gaitu, guk ere falta motako dugu taldea, edo ez? Bai, horretarako hartuko dugu, atxedena. Eta 8 urte hauetan, denbora da, 8 urte, jo duzue, hainbat hori, hainbat sala txikitan, gaztetxeetan, eta zakit kontatzen aldi guzun pixkat, kariñoz edo hartzen duzun, gogoratzen duzun, hori kontzerturen bat, otokiren bat, edo?
Eske esango nintuzke ia denak, osea, hasi ateka beltzetik leitzan, Arrasateko gaztetxea, hemen Gasteizko gaztetxeare bai, jo kese, zaizkidaterako, baina putzu zulo zean, zarautzen, guretzako gaztetxeak izan dira gure oinarria. Eta gero, pues, horrelako, ja pasagea igual gehiago aretotan jotzera, pues, buru bio batean Amurrion, Beiko Zinin, Portuko Rampi, zea Ondarrun, eta horrela. Ez dakit, osea, izan dira beharrezkoak, oso beharrezkoak. Eta oso esperientzia politak izan ditugu horietan. Bai. Ez dugu areto handi bat izan behar kontzertu gogoangarri bat izateko. Eta, eta orain ja, bira honekin amaitzeko ez, bi single atera dituzue momentuz, iraian ateratzen duten Eraman balada, eta orain hortzako, dula gutxi, hortzak ateratzen duten, non abeste honetan bai uztartzen dituzuela, hori, jarkorra eta punka ez, direla bastante potenteak eta Eraman balada bat potentea ere, baino lasaiagoa eta nola eramaten da genero o nolatan bi genero hain desberdin vinilo batean uztartzea? Bai, izan delako guriatea zaizkigun bi abestiak aurten, osea, eske hori izan da, gu ere gauza asko gera, ez? Etiketa bat jartzearren rockeroak gea, baina guk entzuten dugu gauza, danetik entzuten dugu, ni momentu honetan beste proiektu musikal bat daukat, ez dakana zer ikusirik rockarekin, orduan, lau pertsona gea, bakoitza bere influentziekin, eta gure influentziak ere mutatuz doaz, eta nik uste eskerrak, ez? Osea, mutatzen doazela. Eta eramaten atera zen, momentu bateko introspekzio momentu batetik, bai gitarra joleak Inigo Etxarri sortu zuen abesti hori instrumentala oso sentikorra zen, eta ni justo momentu horretan erintzari dazten, osasun mentalan inguruan da gauza oso barrurakoak eta sentikorrak ez, eta esan genuen, hau honekin oso ondo doa, eta momentu honetan gu horrela gaude, orduan atera genuen hori, eta gero hortzak izan da berriz ere itzultzea Lierren zuzenekoetako potentzia horretara, eta eske bi hauek guri behintzat pegatzen digute, eta eske Lier maite duenak bi abesti hauek maite behar ditu. Ez, beti dago jendea ez duena zaiona gustatuko bat edo bestea, baina guretzako logika zekan. Eta horregatik bi abesti horiek versus izeneko vinilo txikitxo baten aterako ditugu, eta versus izena jarri dugu, kontraste hori resaltatzeko. Eta hori, ja gaur egunerari begira pixkatez, etorkizunari begirako Lide Hernando hori ja hasi da beste proiektu batetan martxan edo, zer kontatzen aldi guzu horren inguruan? Atera dituzu ere pare bat abesti eta... Bai, proiektua guztiz bestelakoa da, bakarrik rocketik ezagutzen nauen erantzako pixka txokantea izango da, baina ni pertsona bezala eta musikari bezala ezagutzen banaute badakiteni souletik natolrela, eta oraingoa gehiago gerturatzen da popera eta soinu urbanoetara, baina soula daka bere erroetan eta aranbi musika. Eta, kristongo gakin nago. Azkenean da, ilusio berri bat, ez? Zure haurtxo berri bat. Eta horrekin gabiltza, abestiak sortu, hasi gera banda bat osatu dugu, eta ensaioren bat egin dugu, orduan, ez ditut bi proiektuak paraleloan izango, momentu honetan hori, Lier dago gira prozesuan eta Bele dago abesti sormen prozesuan, estudioan gehiago, eta orduan Lierren geldialdia egiten dugunean hasiko dira Beleren kontzertuak, eta horixe, gogoa dakatela jendeak entzuteko egiten ari gerana, zakit, ustez, ez niz esango den, niri gustatzen zaizkita besti horiek, baina, jo, espero de jendearekin konektatzea, eta zuzenekoak behintzat, oso modu berezian lantzen ari gera, eta ezberdinak izango dira, eta saiatzen ari gera, potenteak izan daitezen. Eta hori pusia komentatu duzu ez, ja dela hau azken bira hori itxera bira baten antzekoa ez,
ze kontzertu emango dituzue, o zer dator udazken hontan? Bai, udazkenean hori, oraingoz Amurrion urriaren 20an eta Zumaian urriaren 21 joko dugu, eta gero azaroan, jungo da Madril eta Bartzelonara, Madrilera 4ean, azaroak 4 sua taldearekin, azaroaren 24ean Bartzelonan, eta azaroaren 25ean suarekin errepikatuko dugu Azpeitin, San Agustin aretoan. Eta gero, gelituko gera, urrengo urterarte eta urtarriako 26an Jimmy Jazzen joko dugu hemen Arabako azkena. Gero Bilbora jungo gea, Kafe Antzokira, Otsaiak 15, eta azkena Donostin ingo dugu martxoaren 2an. Pues, orduan lide geratzen gara ere gogoekin, pues hori, bira honetako kontzertuak ikusteko eta bar, proiektu berri hau ere ezagutzeko eta eskerrik asko Alabegi irratira etortzagatik. Mila esker zuei gonbidatzagatik. Baina, kontzertutan ikusiko gara. Hori da. Agur, eskerrik asko. Saiatu, ez zinen